eskola ofiziala aitortzea, eta hori ezkenan bertako hizkuntza izanik eta gainera herri honi ematen dion izena hizkuntza izanik, merezi zuen aitorpen ofiziala bat diogu. Hori, pasa berri diren herri hauteskundeak izan dira eta horretarako urte bat aintzin hasi ginen biltzen, egitasmoa prestatzeko, lantzeko. Eta maila horretan argi ikusten genuen gure hizkuntza politika, proposatuko genuen hizkuntza politika hori eraginkorra eta baliagarria izan beharko zuela. Eta beraz hori hainbat neurrietan sartu aintzin erran genuen, azkenan hori hainbat urteetan eskatzen biltzen garen estatus hori aitortu beharko geniola hizkuntzari, gero ondotik azkenan beraz etorri behar diren neurriak ere zehaztuz. Beraz urtea pasatu horretan eztabaidatzen, besteak beste, eta hori hauteskundeak pasa, babesa zabala bildu, lehen indarra bilakatuz, eta azkenan orain gehiengoan garen atzerriko etxean, lehen egunetik lanean jarri gira, jakin hori aurreko egintaldian adibidez, bi edo hiru aldiz bildu ziren 6 urtez, hizkuntza politika batzordean. Goi jadanik kopuru hori egin dugu 3 hilabetetan, eta hori praktikora jo dugu, eta jadanik hori 3 hilabete pasa eta estatus ofiziala eskaini nahi diogu, eta jadanik ari gira lantzen, bai alde batetik radiografia bat izaiteko, jakiteko hizkuntzaren egoera zein den herrian, eta baita ere herritarren atxikimenduaren neurtzeko, alde batetik hizkuntza politika neurtzen ari gira, eta beste aldetik inkesta soziolinguistikoa ere aurre ikusten ari gira, etxe ibiliz, eta hori, ez izaiteko lagin bat egun pertsonena, baizik eta 6.000 biztanle duen herri honen alik eta biztanle gehien erantzuna izaiteko, eta ondorioz jakiteko gure hizkuntza politikan zemezuarekin lan du, nundien gabeziak eta nun zuzendu behar dugun tiroa. Ez gaitu bat ere argitu administrazio frantsesaren edo estatu frantsesaren erantzuna hori aurreikusia zen, eta hala ere egin nahi genuen hori. Plantatuz gainera hori nazioarteko itunetan hori referentzia gisa zen genituela, eta beraz hizkuntza eskubideak hor direla, oinarrizko hizkuntza eskubideak direla, eta azkenan ere nazioarte mailan demokrazia guzientzat referentzia diren testu horietan, azkenan hemen ere aplikatu behar dira, demokrazia batean bizi baldin bagera behintzat. Denbora berean, jakinez, estatu frantsesa horretan nahiko zorrotz zibiltzen dela, ez duela deus askatu nahi, eta frantsesa dela errepublikaren hizkuntza. Beraz, horretan hori, berak errandu epaitegira eramanen gaituela horretan, ez gaitizen pasa. Beretzako azkenan badira gauza batzuk debekatuak direnak ere euskalaz egitea, estatus zibileko aktak adibidez debekatu bada frantsesa ez den beste hizkuntza batetan betetzea. Eta horretan bada diskurtso bikoitz bat, prefetak beraz errandu hori ikusi nahi duela, noraino joanen garen, beraz adi egonen da eta horren arabera neurriak hartuko ditu, eta su-prefeta jadanik sutsuagoa da, ikusten dugu benetan Jakobino purpuroa, eta honek jadanik beraz abisua eman du, zehasmo duen. Beraz horretan ikusiko ditugu ondorioak datu zen hasteetan, baina gura behintzat argi da, eskubideak hor dira, batek berriki horretarazi duen bezala errepublikaren leloa omen dela anaitasuna, berdintasuna eta askatasuna, eta azkenan horretan ikusten dugu hori politikara eramateko unean huts egiten dutela aurrunt, eta gu hori, herrikoetxea izanik herritarren hurbilen dagoen administrazioa, herritarren defentsarako arituko gira, eta beraz, gure erabakia praktikara pasako dugu hitz. Beraz, lehen urratsa izan da hori, erran dudan bezala jadanik badugu alde batetik hizkuntza politikaren neurketa egiten ari gira, ikusteko zenota dugun gaur egun, ze gabeziak ere dauden, nahiz eta sumatzen dugun, zeta gabezi nahiko ahondiak dira eta ikusgarriak. Hori alde batetik, ero beste aldetik inkesta soziolinguistikoa ere prestatzen ari girela, hor nahiko galdeketa zabala da, sakona, eta hori ere bideratzeko bideak eta laguntza atseman beharko dugu, beraz jadanik horren gogoetan gira. Eta gero praktikoki erabaki mailan hori ofizialtasuna estatusa eman dugu, eta horren digoiti izanen da horren ondorioak, beraz egia da ofizialtasunarekin ez da beharrezkoa da, baina ez da deus egina ere. Ikusten dugu EAN ere ofizialtasuna bada, eta gabezi larriak badirain bat sekoletan.
Beraz, hemen hori estatusa eskaini eta orain arlo-zarlo ibiliko gira, herriko etxea berari begira, azkenan berak ekoizten duen guztia bizkuntzetan baila berean ekoizteko gutxienez. Eta gero hori paper ofizialetan, abisuetan, eraikuntza baimenetan eta abar, gero baita ere komunikazio tresnetan, webgunea, aldizkaria eta abar. Eta gero hortik goiti izan da nola egin herrian ere kontzientzia berdina landu daiten eta landu dadin eta beraz herritarrek ere joko berdinan txar daitezen, ikasten, erabiltzen, aurrak ere bideratzen euskalduntze sistemetara. Eta gero hori sektore sozioekonomikoa, elkarteetan ere, berdin. Euskara pixat naturaltasunez baliatu, erabili, eta hola pixanaka hori oituretan txartu, eta hola lortu berriz eguneko batean dugun erabilpen hori garatzen, eguneko 13 gutxienez, eguneko 13 garenez euskaldun, eta beraz euskaldun tasa hori ere bai handitu behar dugu denboran. Ni herri mugimendutik edo naiz, hori izin daukatu eta diakina da. Hainbat urteetan aldarrikatu ditugun gauzak praktikara pasa daitezken gauzak direla erakusteko garaia bada. Eta nik uste hori bertan argi dugu eta horretan ibiliko gira ustaritzen. Eta asmoa dugu hori ameskeritan ibiltzen ginela leporatzen zigutenak ere ohartuko direla hori posible dela, nahi zenez gero, Euskararen aldeko neurriak har daitezkela. Eta beraz, espero dugu bat herritan ere eta beste lekuetan deklik hori gertatuko dela eta hauek ere ausartuko direla beti hori, erran dugu bezala, oinarrizko eskubideak direlako eta garaia pasa da. Ukazioaren, humilazioaren garaia bukatu behar da eta Euskal Herrian Euskara behar duen lekua berreskuratu behar da. Eskuaraz bizi